zaila izan da. Gaixotasuna, itxierak, murrizketak, baina batez ere ziurgabetasun hori. Nik uste dut hori izan da okerrena. Museoek normalian bi urteko plangintza batekin lan egiten dugu, eta justu aurten, ba, Kristobal Balenciagaren egun eta hogeita bosgarren urte urrena ospatu dugu. Eta, klaro, aurreko ikusi genuen programa oso potentea, eta jende asko dakartzea, eta bai, eta, bueno, realitatea bestelako izan da, ez da. Iaz, jaso genituen bizitarien uneko berrogeia jaso dugu. Diru sarrerak ere, pues, parean murztu da. Eta hori, pues, ez da raza. Programazioaren aldetik, ba, iaia erdia, bertan bera utzi, edo atzeratu egin dugu. Eta garatu deguna egokitu izan behar da. Eta espazio ere egokitu dugu, pues, bizita seguru bat bermatzeko asmarekin. Altzaideak aldatu, manpara jarri, baina batez ere prozesuak ere aldatu. Interneten sarren salmenta bultzatu egin behar dugu, museo bat barruan ibilbideak aldatu ditugu, jarri dugu torno bat, eta bueno, aldaketa asko eta esfortzu handia. Baina beste aldetik, nik uste dut gauza honak ere izan dira, eta bau, ikasi dugu. Ikasi dugu asko. Mundu digitalean aurkitu dugu ba, beste museo bat. Gure audientzia digitala gai ez, hirukoiztu egin dira. Positibotzat hartzen dut urteko bi mugarri oso importantiak mantendu dugula. Hauek izan dira, Kristobal Balenciagaren, oza, Kristobal erakusketa, eta bestea izan da, Kristobal Balenciagari buruzko lehenbiziko nazioarteko ikerketa kongresua. Eta hori, fizikoki egin beharrean, digital egin dugu. Arrakasta, ondia lortu dugu, guk espero dugu, asko ondia goa, barruan begiratuta, gure lantaldean ez dugu izan COVID kasurik, lanpostu guztiak mantendu dugu, ikasi dugu nola elkarlan lanen egin distantzian edo presentzia fisiko gabe. Eta nik uste dut telelana adibidez edo bizta virtualak ere pues, eraginkorragoak egin digute. Baita, oza, hori ere ikasi dugu. Eta nik uste dut hori nahiz eta egoera hobetu ez dira joango. Oza, hori utzi egingo da, baita ere positiboa izan dela herria daukagun harremana eta erantzuna adibidez. Azken hilabetean egin ditugun hainbeste jarduerak, familia tailerrak, biztakiratuak ere, ba, erantzun polita izan dugu eta hori da eskertzen dugu asko. Nik uste dut ikasi duguna da ziur gabetasun horrekin bizitzea eta konpontzea. Eta hori oso baliagarria izango da, pues, urtera begira. Justo urrengo urtean da gure 10. urte urrena, eta berriro ere programazio polita prestatzen egera, ilusio handiekin, eta bueno, espero dugu posible izango dela bermatzea eta garatzea.